Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Zarautzen gara gaurko honetan, Zarauzko ikurrinaren bigarren jardunaldia izango dugu jokoan, 12 laurden gutxiagotan hasita lehenengoz, emakumeentzat 10. ikurrina, atzo errentatxoa lortu zuen Pasai Donibaneko taldeak, eta 2 segunduko altxor txiki hori kudeatuko dute, Orioren aurkako lehian, 2,26 eunenekoak ere gaur kontutan hartu beharko ditugu eta. Eta bestetik gizonezkoen ikurrinari begira, 41. edizioa dugu, eta Urdaibeik atzo oso estropada bikaina egin zuen, ederki moldatu zen, olatu zoragarri batzuk hartu, batipate bigarren duzean, eta errenta ederra du. Baina erabaki horra ez, 8 segundu bai, 8,24 eunen, baina hori ez da ez garaipenerako giltza segurua. Errenta ona badute, baina Hondarribia dute hurbil, eta Hondarribiarrek badakite itsasoan estropada handiak egiten, eta bada bai, noski ikusmina handia gaurko lehiari begira. Ez hori bakarrik, gero gizonezkoetan, Tiran eta San Juanen arteko burrukaren hortxe dugu, puntu bakarreko errentatxoa du San Juanek, astero errenta jaten ari delako Galiziako ontzia, Tiran, eta estropada giro oso polita hemen Zarautzen. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zuri ere, Mikel. Bueno, zer diozu? Estropada eremu interesgarria, atzokoa, atzo naturak egarritakoa, gaur Maria ezberdina da, baina badugula berriz ere metro inguruko olatu hori. Bai, jauna, metro inguruko olatua, ezberdintasun bakarra itsasoaren baldintzak oso antzekoak, baina atzo itsasbehera zen, eta urak gora zeute horrela, jokatu zen estropada, gaur alderantziz, hemendik 11:46 minutuan izango da itsasbehera, beraz, treneruak estropadan hasten direnerako. Itsas gora, Ibon. Itsas gora, barkatu, ura berantz, hariko da, eta niri iruditzen zait, atzo, ez da erreza jakitea hemen sekale diren honenak, baina gaur behar bada ura bera dela, lehorraldekoak, lehenbizikoa eta bigarrena izango dira interesgarriago, eta aipatuko nuke, gainera, zer den zozketa gaur, Euskotren Ligan, Orio eta San Juan, elkarren ondoan joango direla, lehenbiziko 2 kaleetatik, eta Euskolabel Ligan ere, Urdaibai eta Hondarribia ere, lehenbiziko 2 kaleetatik. Beraz, alde horretatik iruditzen zaite buruz-buruko. Urdaibai atzo bezala, hori da, lehenengo kaletik, eta Hondarribi, 4. ez, baizik eta 2. Bigarrengotik, buruz-buruko oso interesgarriak izan daitezkela, eta lau trenera hauetako batek bandera ez irabaztea posible da, baina ikeragarrizko ez ustekoa izango litzateke nire ustez. Bai, horixe, baita niretzat ere. Bueno, ea zer dioen Sara Gandara lankideak, Getari aldean izan da, protagonistak badakizue, Zarautzko ikurrina joko handela handik itsasoratzen dira, eta Getari aldean izan da Sara, protagonistekin hitz egin, eta hementxe da orain klubetako ordezkarien armailan. Egunon, Sara, zer moduz? Zu eta zer moduz protagonista? Egunon, Mikel, Ibon, ikusentzule, ni ederto nabil. Giro ezin hobea daukagu, badakizu oso guzkizalia naizela, eta beraz, alde horretatik, kexarik ez dago. Egia esango dizuet, ordezkarien armaia honetan gero protagonisten hitzak ekarriko dizkizuegu, baina Getarian batzuekaz eta bestekaz hitz egin dugu. Urdaibai eta San Juango Ane Pescadorrek eta Joseba Fernandezek esan digute gaur errenta izango espalute bezala uretaratuko direla. Errenta dutela bai, eta hori oso nuragarria dela, errenta alde edukitzea beti ona delako, baina edonolare errentari ez diotela erreparatuko eta gaur arraunean aterako diela. Jende asko, hori ere esan behar da, hondartza, atzeko parte horretan daukagun hondartza hori jendez lepo dagoeneko, esan berri dugulako, giro ezin hobea dagoelako, 25 gradutik gorako temperatura baitugu. Giro ezin hobea, Zarauzko bigarren jardunaldi honi behar bezala ekiteko, eta beti bezala ordezkarien hitzak ekarriko ditugu estropadan zehar, eta gaur bai, saiatuko gara uretara joaten, bertatik bertara, protagonisten hitzak uretatik bertatik biltzera geroxeago izango da hori, eta espero dezagun dena, ondo joatea, eta ikuskizun ederra ikustea. Uretan dagoeneko dena dago prest, neskak beti bezala azken ukituak emanaz, beroketa ariketak egiten, gaurko lehia ikusgarriari ekiteko, Mikel. Ederki bazara, saiatuko gara bai, ea dena ondo doan, eta emanaldi eder bat eskaintzeko moduan garen Zarauztik, esan beharrik ez dago, herria nola dagoen festa giroan, atzo Rosendo Mercado izan zen hemen, bai jauna, baleko dira. Historiko bat, hori da, goizaldeko ordu bat akarte, eman da eman, eta orain jendea lasai, hondartzan, eta giro onarekin, eta arratsaldean pelota
partidak eta finala, eta egia esan herriarentzat aste berezia, festa giroan, eta Zarauzko festetan trainero estropadek beti izan dute toki berezia, eta gaurko eguna, egun handia izaten da. Eta goazen gogoratzera gauza nola ditugun. Momentuz emakumeen lehiari dagokionez, lehen jardunaldiko datuak, ikurrinari begira, garrantzitsuak, 2 egunetako demora batu egingo direlako, San Juanek 11:08:26, Orio 2:26-ra, hirugarren Donostia Arraun Lagunak 24-ra, eta Hondarribia 50:17-ra. Beraz, banderaren lehia, ikurrina irabazteko lehia, San Juan eta Orioren artean. Liga ez, Euskotren Liga erabakita dago, San Juan darren garaipena hor da 50 puntu, gaur arratsaldean 7:00 harrera izango dute Pasaido Onibanen plazan. Bigarren Orio 39 punturekin, Arraun Lagunak jarraian 25ekin eta playoffa jokatu beharko duen ontzia Hondarribia izango da. Eta playoffa aipatuta, oraindik ez dago guztiz erabakita, Betik, bai Galiziako ligatik eta ETE ligatik, zenbat ordezkari joango diren. Araudia jarraituz, liga bakoitzetik bat. Beraz, Euskal Herriari dagokionez, Donostiarra. Eta beste aldetik, Galiziari dagokionez, Ribeirako Nautiko. Horiek izango lukete aukera. Baina, bada, mugimendu bat, eskatzeko bigarren ordezkaritza bat, batipat ETE ligari dagokionez. Aste honetan bertan, Plentzian estropada eman genuenean, ETE ligakoa, eta gero KAE ligakoa, Maika Tameron, ETEko ordezkariak, adierazi zigun garbi, bi nahi zituztela, baina playoffa, goren mailako playoffa, Euskotren ligari begira, TKE ligak antolatzen du, eta hor erabakia, aldatzezkeotan, eta uste dut oso berandu dela, hori orain aldatzen hasteko, aldatzezkeotan klubek onartu beharko dute, adostasun bat izan beharko lukete, eta lehenengo horretarako batzar berezi bat antolatu ere bai. Eta ez dirudi, orain hain gainean ditugunean, iraileko data hauek hori erreza izango denik, baina errealitatea hori da. Hori eta zalaparta batzuk ere badirela, irizpide ezberdinak direlako, Ibon. Presakako lanak izango lirateke, eta badakigu presakako lanak abuztuan, azken orduan gertatzen diren hauek, ia urtero zerbait kalapitak eta okazioak ekartzen dituztela, eta niri iruditzen gainera lan horiek, neguan eta udaberrian egin beharrekoak ditu. Hobe, garbiago eta errezelo gutxiago. Lehen ere badira, guztiz ez dira desagertu eta errezelo gutxiago sortzen dira. Alaxe da. Bueno, ontziak poliki badatoz, eta behar bada Ane Pescadorren iritzia ekarriko dugu pantailetara, ontziak irtera tokira hurbiltzen diren bitartean. Hemen duzue Pasaido Onibaneko arraunlaria, Ane Pescador. Errenta beti aldeko danean ondo dago. Egon geha duela pare bat urte egon ginen tesitura honetan, baina 2 segundu atzetik. Eta, bueno, egia esan kontxak ere euki ditugu larriago eta dena, ohituta gaude errenta txikiekin jokatza ere bai. Eta aldeko baldin bada, bikain, eta ez balitz ere gaur zerotik hasiko behar. Momentu egia esan, azkenengo estropada iritsi arte, nik ez dakat hori burunen ez oso kostiente, eta nik uste ez gehala kostiente izango urte batzuk pasa arte, ez, 5. liga jarraian irabazteaz. Bueno, pozik gaude. Bai, emakumezkotan inorkezu egin, iaz 4. liga irabaz genuen ere inorketzun lortu ordura arte, eta, bueno, pozik egindako lanarekin. Nola ez da pozik, nola ez da. 5 liga bat abesteren atzetik, San Juango emakumeek batelerek egindakoa historiarako datua da. Zumaiak 2 irabazi zituen 2012-13an, eta lehenengoak 2009an Galiziak, bigarren urtean berdinketa izatzen, Gipuzkoarrak eta Galiziaren artean, baina hor dira Gipuzkoarrak palmareserako, eta 2011 urtean Getaria Tolosa. Gero Zumaiak 2 eta azken 5ak, 2014, 15, 16, 17 eta 18, San Juan darrentzat. Ez da, ez txantxetako. Pescador hitz egiten ari zela, hortxe Sara Elizazo eta biek, hortxe bosteko alkarri eman, eta pentsatu dut, Tosta Lagunarekin ere zenbat ordu elkarren ondoan. Zerarekin ere bai, gainerako, Tosta Laguna azkenerako, orain hor tentsioa biek zeukatena,
eta nolako konplizitatea sortzen den, Eta erantzunkizuna. Ikeragarria, eta orain hori dagoaten presioarekin, Zarautza etorri, hori ogertu, eta barri, arpegia ikusi besterik ez, nola dauden. Eta itsasoa, Mikel, gaur ere, azpikoa badagoela eta mugitzen duena, begira arroka bazterren nola. Metrotik gora 1,3 markatzen du, periodoa 8koa, eta iparretik, momentu hontan markatzen da, eta haizea ere norabide horretan. Beraz, orain brankaz izango dut. Hori da, eta orain marea aldeketarekin, normalna haizeak ora egitea izango da, eta olatua gainera, ura beherantz dela, bizitu egingo da nik. Hemen datua. Hori da. Itxasoa eta haizea, nola sartzen. Bi geziak bata bestearen gaina, baina hortxe dira biak, eta hementxe datuak. Haizea, orain ufadatxo batekin, 14-15, eta gogoratu, une oro izango duzuela, haizearen datu hori pantailan, eta gure katamaranean doa anemometroa. Arrautzaleok badakizue, baina espadan tarteka komen izaten da datu hau ematea, eta olatuan eurtzen dugu, buia berezi batekin, antegia du izena, eta kanpokaldean dago, eta horrek une oro ematen dizkigu datoak, eta azken 5 minututako bataz bestekoarekin agertzen da zuen pantailan datu. Orain txentzun dut azpitik nahi eta agirrezan ez, baga handia dago, eta orain ura behera antzazten denean, hori orain diken ere, gehiago arrotuko da. Nabarmenagoa, bai. Argi orain marea aldaketarekin haizearen joera, eta aipatuko nuke, estropadetako gakoetako bat irtera. Normalean, batelerak oso ongi irtatzen dira, hor tartea zabaltzen dute, eta askotan horrexekin joaten dira. Esate baterako atzo. Bueno, badirudi ontzitxoren bat, edo estropada eremua ematen du guk horrela ikusita garbi xamar dagoela, baina atzera pentsoren bat bada, eta 4. kaletik antzematen dugu Donostia Arraun Lagunak presa berezirik gabe doala. Eta horrek askotan adierazten du, patroiak minuturen bat gehiago irabazi nahi izaten duela. Hortentxioa orain Oriotarrek eta San Juan darrek, alante izango dute. Kokatuta daude hor. Baliza horiek ez dakit, San Juan darrena eta Nerea Perez mugituta dago, bigarren hori ez dakit Nerea Perez tirak ari delako edo bestela mugitu. Litekena da, baina orain duen itxurarekin behintzat. Dauka itxura honik, horrez. Eta Orio begira, atera eginda orain. Berriro sartzeko. Begira, olatu bizia dago. Atzo baino, biziagoa, atzo baino, markatuagoa olatu. Bai, batipat gainera, une honetan, balizen parean. Hori da. Oriotarrak ikusten ditut, besoa altxate ikusi ditut. Atentak neskak! Ziren bat estropada eremuan dela eta horrekin ari dira. Balizak ere, ematen du tiratzeari utzi eta poliki bigarren buia hori lerrora doala, baina zertxo baite aurrera esiago dagoela dirudi, Ibon. Hala ematen du, niri ala iruditzen zait. Behintzat horiek ez daude. Bueno, eske igual garria tuteia, baina... Nik esango nuke bia dagoela, bata atzerago baino, bia aurreratuago dagoela. Bia pixka bat aurrerago. Nik uste tirata pixka bat mugitu dela. Orain beste minuturen batean edo hori hobeto kokatzerik dagoen. Horrela zeuden eta San Juanek horren bilari dira gure lankideak abiadura azkarrean hor jarrita poliki pixka bat joan egin da. Baina ematen du badoala bere onera, bere tokira. Zan dugu, korronte handiak ez dira, baina azpiko itxasoa da. Ez dira olatu handi horietakoak, metro bat, metro 3, bitartortakoa, baina arrotu egiten du horrek, itxaso ondo azpia. A ver, por favor, esta es una canción que está en línea de salida. Que se quede quieto, por favor. Klubetako bi ordezkariak
Arostegi eta Arraraz ari dira adierazten. Ea hori bere onera joan eta normala da kezka izatea, zuetako ordezkarien aldetikan ere. Asko dago jokoan, diferentzia txikia, Zarauzko Ikurrinaren azken 10. edizio hau. Nik uste hor nunbait orain, hor nunbait hobeto dagoen. Bandera txuria, Erne! Argi behirtera, Bai! Bai! Bidali dituzte lanera eta sorionez balizak parean genituela. Orain agian ikusiko dute, minutu bat edo bi utzi, eta hori egiten duen eta baldin badago edo pixka bat zuzentzea edo komenide. Bueno, San Juan, Branka aurretik sartuta, Orio Hondarribia, segundu batera Donostia Arraunlagunak bira, eta tentsioa bai, tentsioa handia, baina burua hotz mantendu behar dela beti eta San Juanek ondo ekin dio, segundutxo bat, lehendikan 2 eta 36ko errentarekin hasi du gaurko lana. Goazen aurkezpenekin, Ibon? Burua hotz esan duzu, burua hotz eta bihotza bero. Hori da. Txarrik zioena. Oriotarrek aldaketa bakarra. Normalea baino gutxiago leire garate aurrekalari lanetan eta Maia Leneiz buru gaur lehorrean geratu da eta horretarako esantik mugimendu batzuk, dantza pixkat egiten du, treneruaren oreka hori eta mantentzeko. 2 segundu, eta Hondarribia minutu batean bostera da, eta Donostia Arraunlagunak 6ra, San Juan darrak ziztu bizian abiatu dira. Hau ez da berria, Normalean, edirteratik aurrea hartzen ari dira, gaur San Juan darrek aldaketa bakarra egin dute, 5. tosta baborrean, Irene Arbeo sartu da, Alaz Negia Zabal geratu da lehorrean, eta horixe aldaketa bakarra, Anartz Gerinok egin duena, eta, azal dezagun, Andre Obina lehorrean dela atzo bezala, Ipurma zailean, deizterratzeko giharretan hor kontraktura handi samar bat duelako. Eta hoiana zerei joren inguruan esan dezagun, atzo minik eta ez zuela hartu, eta honik dena lanera. Irtera oso ona bat lehen. Eta 3 segundu. Gaur eman egin behar zaio, Brankaz hor olatu aipagarria dago, eta hor dena behar da. Bueno, hemen Hondarribia, 3. kaletik, Kortezen emakumeak eta aldaketa bat hauek ere. Bakarra, Babor espaldan, hane Marcos hartu da, fresko, atzo estropadarik egin gabe, eta Intza Fernandezen toki hartu. Intza Fernandez lehorrean daka. San Juan darrak, espalkarik, espestainarik ere, ezer gabe, aurrek garbiarekin. Bai, eta 4 segundu San Juanek, hori 4, begira. Atzo, estropada osoan, 11 minutuko lanaren ostean, 2 eta 36. Eta gaur, 2 minutu terdian, 4 segundu, Brankaz. Badoa. Baina begira nola doazen, hor bakarren bat, badoa, lekuz kanpo. Bueno, guazen, Arraunlagunak buruzko datuekin, Ibon, aldaketa pare bat hemen. Bai, hemen ere aldaketa kutsi aurrekoek bat egin dute, bakarra, Patxiola entrenatzaileak 2 egin ditu. 2ak 4. tostan, oian Etxezarreta sartu da, Naiara Martinen ordez, eta atzo 4. tosta Baborrean, marka ez ditzen duke aritu zen, espaldara ekarri du, eta Usue Molina sartu da, treneruaren erdian. 5 segundo. Ondia bentaja, Bai. Buskatzen ari dira, Luze erdi bat egin daia, eta tarte garrantzitsua da, Eta kanpo kaldera horrela iristen badira, beti olatu bat gehiago haien alde gero. Hori da, bueltan asmatzen badute, hori bentaja oso garrantzitsua izaten da. Gainera, ikusten dugu nik ez dakit, propio edo, korreanteak eraman duelako, hori izakugu, hori opere kaletik kanpo da, eta horrek, suposatuko du gero nadeten kuadrileak metro gehiago egin beharko dituela. Airean doaz. Airean doazen bai. Guazen batelerekin. Hace sua, Paliza heldu aurretik badespadan, gauzak argi utzi nahi dituzte, San Juan darrek. 7 segundu une honetan, progresiboki doa gainera, tartea gora Brankaz, eta atzoko beste 2 segunduak ere hor dira. Barruko kamaratxoarekin ikusi dugu, zeinen ongi ari ziren bukatzen, begire, atzeko laukote atena. Etzan da nola ekartzen duten enpresari gabe. Hori, gaur behintzat oso ondo egiten ari dira. Etzan da presi gabe ekarri. Ana,
susperregirekin hitz egingo dugu, Hondarribia, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, bukatzea ardala Eusko Tren Liga, ezta? Eta playoffean defendatu beharko duzuela Eusko Tren Liga honetako postua. Bai, hori da, ez? Ea estropadon egiten dugun lau, eta gaur eta sentsazio honekin bukatzen dugun. Eta bai, playoffera goaz, baina, bueno, ea estropadak ondo egiten ditugun, eta lortzen dugun hurrengo denborarian hemen egotea berriz. Atxedentxo bat izango duzue orain, bestelako helburu handien aurretik, nola emango dituzue egun hauek? Bueno, azkenean entrenatzen eta burua ja kontxako salkapenian eta gero playoffian jartzen ja, ez? Fetxak ja gainean ditugu. Eta nola daude neskak, gogotsu, erronka berriei ekiteko? Bai, egia zen, kontxarako zailkatzea lortzen dugun, eta gero playoffean, estropada honak egiten ditugun, eta haber lortzen dugun, ez, hurrengo denboraldian hemen egotia berriz. Bueno, bai, aurrela den, sorterik onena, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, 6-7 segundutan ematen du, azken minutu terdi honetan hor egonkortu da, bi favoritoen arteko tartea, eta Arraun Laguna garbi kokatu da Hondarribiaren aurretik 4 segunduko tartearekin. Bueno, ziagoa, ea lan erdita. Tilarrañagak, ongi trabestu. 5:47, San Juan ondo. Ziagoa, azkarra iruditu zen. Eta hori horrena ere bai, ea ateratzen diren. 6, 5:80, borobilduta. Maniobra egin eta 5:53ko denbora hartu dute. Oriotarrentzat, Arraun Lagunak 15-era, 6-0-3, Hondarribia 23-ra, 6 eta 10, eta maniobra ostean, 7 segundu. San Juanen alde, Poparian hasita, orain 8. Atzo baino lantzagiro handiagoa dago, Mira Franco horiek, San Juan Darrei eran jarri zaio estropada. 8 segundo aurretik, ziaboga ere eginda, eta gainera orain, favor estribor, nahi dute norabidea hartzeko aukera. Oriok egoerari buelta emateko, derrepente hartu beharko luke papatean orain olatu eder bat, urbildu, gutxienez 5 segundura, eta gero erne jarraitu, baina gaurko 9 hauek gehi atzoko 2 daude San Juan Darren alde. Eta elkarren ondoan doaz gainera, ondoko kaletik. Itzi Arregurenekin hitz egingo dugu, gu Arraun Lagunak, egunon. Bai, egunon. Piskat diskonforme gaurkoarekin, ez da? Bai, bueno, pena da, ez gauden baten nahi bukera polita liga honi, ez? Ongi joan zaigun liga honi, baina, bueno, hor gaude eta, a ber. Beste helburu batzuk buruan, kontxako zailkatze estropada, orain atxedentxo bat izango duzue, nola prestatuko duzue hitzordu handi hori? Hombre, kontxa oso ongi prestatu nahi dugu, aber errekuperatzen zaizkigun arraunlaria, baten bat, bueno, Alba berria errekuperatzen den, minez dagolako, eta, bueno, gure hoberen ematea Donostin. Sorterik onena, Itzi, eskerrik asko. Bale, zuei, venga, jo. San Juan Darren estrategia ematen du ondo landua zegoela, ez? Errenta hartu, eta gero sartu. Eta ematen du garbi, mugimentua egin dutela, 10ko diferentzia, 3 traineru, hori da. Garai baten hori zioen araudiak, eta 3 traineru behartzuela, bestearen kalean sartzeko, hori badu. Orain gozatzen etorreko dira hauek. Errenta lortu dute, nahi bezala orain aritzeko eskubide horrekin edo kokatu dira, eta psikologikoki ere horrek Oriotarrentzat kalte bat suposatuko du. Hori bai, orain Orio, gainera sartzen bada, epaileek agindu emango diote. Arriskutsutik ere badu, San Juan Darren maniobrak, alegia aurretik jarri, Orioren kalean sartu, Oriok deskuido santuan, edo Poparean asmatuko balu. Erne ibili beharra du. Erne ibili beharra du. Atzera begiratu. Patroiak eta hor, hankekoak. Patroiari izanez, argi. Kontua da, sota pescador, argi. Gure kamaren optika indartsu horiekin urbildu egiten ditugula ontzia, baina benetazko tartea hau da, katamaranetik hor ikusten dena, 8 segundutan da, baina olaturen bat hartuko balu, Orio hor txopara urbildu eta Orio kalearen jabea da. Eta hori nadetek badaki eta eskatuko die ahalegin berezin bat, San Juan hortik kendu erazteko. Nik gogoan dut, guk estorpadetan, hause gora hau batzetik eta patroiak. Join berdizkiu kaleatzeko orduan.
baina urrutitxo aukeran. Bai. Orentxo olatu hori begira, orentxo hori olatu. Eta atzetik, Arraun Lagunak hor da, 15 segundoko atzerapenarekin zen, da orain 18. Orio badaki orain eman behar duela, estutu egin behar duela. Epatu nahi nuen Donostia Arraun Laguna poparian, Brankaz baino hobeto, oso gutxi galduta. Hondarribiak 23 galdu ditu Brankaz, orain 32ko atzerapenarekin da. Eta diferentzia ez da gora, San Juan eta Orioren artean, hortxe da, 8-9 segundotan. ¡Ahí voy, Ane! ¡Guazen ere! ¡Ahí da gara! 300 metro! ¡Salta! Nade eta agirre duzue. ¡Ai! Jotaren patroia. ¡Carragarazi! Zenen txuko harran unera, Oso ondo. Gorputz hori bate batian, bizkiak diru dite guztiak ere. Harran simetriak eta... Eta baita hori. Hori okora egin dut nabarren, gaur ratzean geratu da, baina... ¡Guazen! Usten da bai. Zabaleta eta Gereñoren lana. Bueno, 7 segundu. Hemen txedira. San Juan darreko latua. Bere ala azken 100 metrotan. Arriskatu ere egin dute, batelerek, Bai, 7 segundora urbildu dira. Orain olatua. Bai, diferentzia ego da orain pixkat. Eta hemen dira batelerak. Zarauzko Ikurriñan ere garaile. Ez dago modu hobeagorik. Eusko Tren Liga berezi hau, 14 jardunalditara jokatutako lehen Eusko Tren Liga irabazteko. Garaipena San Juanentzat 11 eta 14. Hemen da Orio, bai Orio, azkenean ia 11 segundora. Olatu oso onartu du San Juanek bukeran, azkeneko 20 segundoan. Orantxa azken txampan, bai, Donostia Arraun Lagunak, 23 segundura. Eta badator baita ere orain azken txampan Hondarribia. 3. kaletik hasi eta lehen kaleatik hortxe 38 segunduko atzerapenarekin amaitu du Hondarribiak, 11 eta 53 Hondarribiaren denbora. Donostia Arraun Lagunak aurrez 11 eta 38. Beraz, San Juandarrak garaile, 11 eta 14, eunenekoak gaur ez dira garrantzitsuak. Atzoko diferentzia eta gaurkoa batuta, 12 segundutik gora biegunetako lana kontuan hartuta, garaipen handia. Eta Orio 2. postuarekin konformatu behar. Denboraldi handia egin dute, bandera irabaztea ere eskura izan dute hainbat egunetan, baina ezinezkoa izan da. Iñaki Arostegi Orio, egunon. Egunon. Ez da posible izan, Atzo San Juanek lortutako errentatzen horren handia izan, baina gaur Brankaz aldea hartu du, eta horri eutxi dio. Bai, irtera pixka kostaintzaigu bateatzia, ez dakit, ondo enfilauta geunden ere, eta irtera di segundutxo baina gero ja minutu terdiako 4 segundu eta izkigute, eusten jungea luze guztin, baina bueltan ere oso indartu San Juan, eta bueno, ni uste guke gaur estropa polita indeula, azkenen bai Arraun eta bai Hondarribiri diferentzia handiak ateraz, baina bueno, ezin izan deu San Juanei utzi, eta uste, San Juane bandera, merezimendu oso, zorionak eman batelerei eta guk lanean jarraitzeko. Eta ze pena, Eusko Tren Liga honetan Orio garaipenetik gertu ibili dela beti eta ezin bandera bat lortu ez da. Bai, asteroko kontu berdina da ez, baina, noain kontxako bandera gatzaigu, hau pasada, 10 egun dazkau zailkapena prestatzeko, eta, hoindik itxaropentzu gaude, bitu, demoraldi oso lortu ez deuna, kontxan lortzen dugu. 10 egun, asko izan daitezke, atxeden hartzeko, kontxako zailkatza estropada hori behar bezala prestatzeko, ez dakite plangintza berezirik daukazuen. Ni uste ondo etorriko zaigula, azkenen asteburu bi estropa jokatzen nahi dira, eta bain, astebukera bat libre eukitzia eta kontxako estropa ondo prestatzeko, uste ondo etorriko zaigula, 10 egun hauek, guri bezala beste talde guztiei, horrez da, inork ez dauka, abantailik, alde horretatik. Eta, plangintza baziur baietz, ez? Entramentu pixka bat kontxa behire ingo dia danak, eta, momentu honen iristen gehan. Eskerrik asko eta zorionak egin dozuen denbaralde batik. Eskerrik asko zuei. Arostegi jaunaren azalpena, kirol legez
onartuz, San Juan darren nagusitasuna. Eta hauesek epaimaiak eman dizkigun denborak orantxe, bideo finixa aztertu eta gero zorrotz. San Juan Garaile 11, 14 eta 22, Orio bigarren 11, 25-0 10 eta 82 gaurko honetan, gehi atzoko denbora ere bai, atzoko 2-26ko hirugarren arraun lagunak, 11 eta 27, laugarren Hondarribia 11 eta 52, eta bi egunetako denborak batu eta gero, zailkapen nagusia, Zarauzko 10. ikurrinari dagokiona, hauxe da, San Juanek 22, 22 eta 58, joan zen urtean 22 eta 55koarekin irabazi zuten, orduan bigarrenari Ibaikari 16, aurten bigarrenari Hori 13, eta arraun lagunaken denbora, bi egunetan erabilitakoa 23 eta 10, Hondarribiak 23 eta 58, Aitor Ugarte, San Juan, zoriona. Ni esker. Beno, atzoko errenta, beti da ona errenta alde izatea, baina atzen oso nabarmena. Gaur, brankaz, alde hori handitzen saiatu zarete, ez da hori izan da teknika? Argi dago aldea beti gure alde eukitzea ona dela, ez? Baina gaur estropazerotik hasi bartzan eta gure bertsio berenaren bilatera nahi genuen. Ez dakito beren izan da, baina, konformatzea 10 segundokin. Bukatu da Euskotren Liga, 5. irabazi duzue bandera hau, Zarauzko ikurrin hau, 5. irabazi duzue liga. Zer esan dezakegu San Juanen inguruan, ez da? Ni uste dut egila dela hainbeste gauz ere bazita, hau historikoa da, hau horrela da, ez da? Eta hemendikan urte batzuta esango dugu San Juanen, dela epoka dorada esaten da askotan, ez? Bere 80ko markan San Juanek zitunak eta emakume arraunean hau hemendikan urte batzuta esan izango du. Eta behiek dimensioa pixka galdu egiten dela askotan, dena irabazi ondoren ez gehala konstiente ere zema balio duena honek, eta horregatik gaur ongietorri handi bat egin behar dugu herrian, eta herri guztia atera behar dugu kalera, udaletxea herria apainduta dakagu, eta orain pila kargatu ongietorrian, eta gure mutilei animo guztiak emateko. Bukatu da Euskotren Liga esan berri dugu, beste erronka handi batzuk falta dira denboraldia behar bezala bukatzeko, 10 eguneko atsedena zita hori behar bezala prestatzeko, zerbait berezia ingo duzue, atseden hartu, entrenatu? Atsedena ez bintzat. Oain asko zer gehiago, ez dakit planinak ere hortxe daude, baina argi dago orain helburu nagusiena hau egina dakagu gaur festa, eta bihartik aurrera berriz lana, hori 10 egungo lana dakagu, eta gero kontxa hortxe dago, osake ezin dugu utxe egin zalegoai, eta hortxe egon behar dugu. Zer esaten diezu arraunlariei? Gaski esan da, que son las putas amas, ezin da beste modu baten esan, makina batzu dira, ezin da gehiago eskatu, dana ere bazi dugu, herri ebaikin dakau, eta ezin da gehiago eskatu. Gozatu eta gogoratu dezagun itzordu arratsaldeko 7etan, ez da? Hortxe, klubetikan plazara egingo dugu, engetorria, eta espero dugu danak egotea. Gozatu, zorionak. Mila esker. Festa nola ezpa handia izango da gaur, Pasai Donibanen demoraldia handia egin dute, eta gainera, orain arteko liga guztiak 8 jardunalditara jokatu dira, irabazi dute, eta 14tik 13 nagusituta. Hori ere, beste datu osagarri bada. Hori da, ni erabat konforme Ugarterekin. Denbora beharko da, behar bezala balioan jartzeko eta ikusteko. Azkenean aurten ere irabazi dute, 14tik 13, Hondarrokoa ez beste guztiak irabazi dituzte, 5. liga jarraian, eta azkenean aro bat, urrezko izkiz markatzen ari dira, batelerak, eta orain, askotan zailena, motivazioari euste izaten da, eta gainera, 5 urte hauetan kontrario handiei, irabazita, Zumaia, Getaria Tolosa, aurtengo Orio ere uste dut goraipatu ardela, pulidor bezala beti bigarren, baina gora egindako Ibaika ez du zait, bai jauna. Pulidor bat, garaipe garrantzitsua lortuta baita ere, baina, hortxe banderak Euskadiko txapelketa ere bai, baina liga ez. Orantxe joango dira, ligako arduraduren gana, hortxe da Berea Perez. 13. txapela, arraunlari bakoitzaren bat. Halaxe da. Eta ikurrina dotoreare bai. Zarauzko 10. Ikurrina. Hortxe duzue. Zurruka jauna, Zarauzko alkatea prest. Eta zarka da, zorionak bi mutxu. Dotorea aurten ere bandera, Ikurrina elegantea.
Ez dakigu zer arraio gertatu den, Coruña bezalako hiriburu batean, Teresa Herreran bandera emakumeentzat ez eskaintzea erabakitzeko, baina hemen zein baino zein dotoreagoak emakume eta gizonentzat ikurriñak zarautzen betidanik lege izan den bezala, Imanol Muruak egintzun hori, burruka handia, hori horrela izan zedin eta hementxe da, eta orain ez da aldatuko ba. Eta bi aldetatik ikurriña berezitasuna badu, bi aldetatik ikurriña bera, portatuta daukan, bandera bakarra, hause da. Lehen karten motz-motza izaten zuen, luzatu diote, hori. Erresagoa da hori. Aztintzeko lanak ematen zituen. Eta orain arraunlari den-dena joango dira banaka-banaka. Sari handiaren bila, Euskotren Liga irabazi bai dute, aurreko 4 urteetan bezalaxe. 10 aldiz jokatu da Euskotren Liga, eta horietatik 5, azkenengo 5, San Juanek irabazi ditu. Eta badira arraun elkarte honetan, toki ezberdinetatik nolabait garaipen goze honen ingurura edo etorritako hainbat emakume, badakizue, arraunketa tostakoa ez dela profesionala, direla batzuk gizonen mailan, nolabait dirutxo osagarri batekin, soldatatxo batekin, baina gehiengoa ez eta emakumeetan are eta gutxiago. Sariak poliki-poliki horrekatzen ere izan da lana, eta egiten ari da, Euskal Herrian behintzat nabarmena da, jokabide hori, joera hori. Eta hala ere, aipatu behar da nolako arraunlari onak, Ubina aipatu dugu, baina baita ere badira Irene Arbeo bera, gaur barruan izan dena. Kuenkatik, ez da, Miguel? Kuenkatik, bai, eta Jagutean eta Mediterraneo aldean ibilitako emakumea, eta esperientzia handiko arraunlaria, Piñeiro bera, Iti Piñeiro, eta Kataluniatik etorritako Kardelat, gainera bere mutila bigarren ontzian ere arraunlari da, San Juan darren artean, errekan, eta, bueno, goi mailako kuadrilla, klubak arrobiarekin beti izan du, esfortzu handi hori egiteko kemena, historiare hor dago, Pasaiko batelera handien historia hori, eta hori sustrai bezala hartu eta bide horretan lan handia egin dute, arraun elkartean, Pasai Donibanen, eta horren fruitua da, eta gero aukera dagoenean kanpoko arraunlari on batzukin hori oainik hobetzeko, noski, horrelako goi mailako kuadrilla bat dator, eta hori ez da egun batetik bestera lortzen, hori urteetako lanaren fruitua ba. Jauna, azkenan 5 liga irabazteko hor lana, eta gero jendea ekartzen alegia arrobia eta kanpotik ekartzen dena filosofia bakar batean uztu hartzen jakin egin behar da, Euskal Herritik kanpokoak aipatu ditu, baina Euskal Herritik ere, garai bateko Getaria, Tolosa ingurutik hurbildutako jendea ere bada, Usurbildarra ere bai, Zara Elizazo, Olaizola Zarauztarra ere bai, Errenteriatik, Donostiatik, Maria Mendizabal, Tolosaldekoak eta, pixka bat denek. Goi mailako kuadrilla bat, eta zergaitik klub horrek apustu hori egin duelako, hasieratik gogor, sinistuta nolabait, eta etorri dira fruituak, eta hor da nartz gereño orain, nolabait entrenatzailearen apaltasunean. Ez du protagonismo egin nahi, Ez, protagonismoan eskei utzi. Eta hor da, Euskotren Liga! San Juango arraunlarientzat, sorionak Pasai Donibane, ondo ospatu, gozatu, lehen esan digu, Aitor Ugarte ordezkariak, orain atxeden gutxi lanean jarraitu behar da, baina atxedena ere behar da, nola ez ba. Egun bat, pare bat, eskuzabal jokatuko ote du entenatzaileak, horrelako baldintza batzutan, eta festa, eta hori ere kirolaria behar baitu. Berriro gero indar berrituta, Donostiako lehiari begira eta ekiteko ez da ibon. Honek emango die, konfiantza galanta, irabazi dutelako eta gaur atzo baino diferentziak gehiago lortu dutelako. Deigarri egin zait, nola ospatzen ari diren, bandera bildu egin, eta hor txauti dute, ordezko arraunaren lekuan garaiak aldatzen ari dira,
garai batean bela utziko zuten, gaina bandera beti patroiak eramaten zuen, etxea ere bai, etxera ere garai batean patroiak eramatzen zuten, hau marka. Salsamendi kontatuko digu, lehen urtean adibidez hori jok irabazitako Donostiko bandera eta nola zaindu, nolako eskaintzak, joandako Aitazanari eta noski hori galdu behar ezten usadio bada eta banderaaren nolabait mitologia hori jarraitu egin behar dugu, gauza onak babestu egin behar dira. Zer ekarri behar dugu arraunketara? Babesleak, teknologia emanaldiak hobetzeko, estropada ere muak ondo jartzeko. Patxara pixkat ere bai. Hori nun saltzen da igo, nun saltzen da hori. Hori ere ez taldatzen. Baliza jartzeko, itxasgizon trebeak, eta hori bai. Baina lehendik handitugun nolabait ohiturak eta gauza ederro horiek tostako arraunketak hemen Euskal Herrian eta Galiziatik ona izan duen mitologia guzti hori ezin da galdu, hori zaindu egin behar da, eta azaldu, eta gazteei erakutsi esan, hau horrela da, honegaitik egiten da, ohitura hau ez zeuden, eta... Azkenean hau, itxaserri bat gara, pixkanaka, arrantzak eta beste kontu batzu dira, baina hortik gatoz eta hori erakuste historia guzti hori beharrezkoa da. Bueno, San Juan darrentzat esan duzu patxada lortzeko eguna eta bat dudarik gabe. Eta gaur gainera, bada datu bat, San Juaneko hori brankaz, 5 eta 80, zazpirekin ere ibili dira. Eta bueltan, 5-0-2. Egia da, momentu batzutan hurbildu dela hori, baina bukaera hortan San Juan darrek zabaldu dute tarte. Bueno, begira, 54 puntu ligaren amaieran, Ikurriñak agertzen dira hor 10, baina berez 12 dira. Estropadak 14 izan direlako, lehenengo biak zailkatze saioak ziren, baina han ere aurretik izan ziren. Koruñakoa gero? Bai, Koruñan bat, hemen ere, 2 estropada eta Ikurriña bat. Horregatik dira 14 jardunaldi, baina banderetan, diferentzia hor da. Bueno, Arraun Lagunakek bat lortu du, eta urrea bezala gordeko dutena, zalantzari gabe, haientzat izugarria. Eta horiok, ez dugu esango, hau ez denik legezkoa, bai izan da, garbia dana, baina horiok behar bada, demoraldi honetan bat, nik uste dut, agian merezi izan duela. Hain urbili dira. Nik ere bai, ete ligako lehenbizikoa erabazi zuten, baina ligaz kanpo, eta lehen ere aipatu dugu, lan bikaina egin dutela, eta ez dire hitzutxa bakarrik, hor nola ez duten San Juan handi hau, eta uste dut, lan hori goraipatu, txalotu, garai batean horion bigarrena txarra zen, baina hori berdela, mai gainean jarri, balio eman, eta neskei, esan, animo, horrela jarritu ezkero, etorriko dira eta banderak eta garaipena. San Juan historiko honen atzetik, bigarren postua ona da. Ez da garaipena, baina bigarren postua, San Juan handi honen atzetik, ona da. Estropada askotan gertu egon gainera. Oso gertu. Atzo bertan. Bueno, Arraunak altxatuz ikusi nahi ditugu. Hor da prestatzailea, Anartze Gereño, Arrazolarekin lehen urtean, laguntzaile bezala, eta aurten bera ardura oso hartuta. Badakigu, esperientzia handiko gizona, arraunlari bikaina, fina, klub gizona baita ere, ekartekoa, baina, gero, entrenatzaileak hor, bere ontzitxoan duen bakardade horretan, eta etxera joan, eta bueltak buruari, eta bueltak eta joan elkartera, eta ontzia prestatu, eta... Zorionak, San Juan darrei, zorionak Pasaidon Ibaneko herriari, Arraun elkarte osoari, hasi arduradunekin, da azken laguntzaileekin bukatu, eta tartean jakina, arraunlari, teknikari, prestatzaile, sendakile eta dena. Festa dute, gaur arratsaldean, egun handia izan da hau, eta estropadako momenturik onentsuenak errepasatuko ditugu orain.
hemen irudiak, lehen luzean, ziabogan, bigarren luzean, maila honean, teknikoki oso ondo, bi arraun elkarte indartsu hauek, Pasaio Aniban eta Orio. Arraun kuadroak behira. Eta garaipen ederra, denboraldi handi bat, liga handi bat, borobiltzeko modu hobeagorik ez. Erremate ederra, San Juan Darrek gaur emandakoa. Hauxe izan da, jaun Andreok, aurtengoz, Eusko Tren Ligak eman duena, Zarauzko ikurrina San Juanek irabazi eta baita liga ere. Iragarkintza tartetxo bat, eta berehala jaun Andreok, Eusko Label Ligaren txanda, Zarauzko ikurrinaren bigarren jarduna.